enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Txaldeon, hemen gaude San Ferminetako 3. egunean. Eta bagoazea, jendea tobatzen dugun igual bizirik, akaso, edo ez. San Ferminak, 3. eguna eta bizirik? Bai, bizirik hemen, bai. Eta Ursula, zein da zure plan gogokoena San Ferminetan? Orain ja viejunak dira, gara, orduan goizean goizez eta kitxo. Eta kitxo, ez? Ze 6 eta 7 dire beti intensoak, ez? Seiak bai, a tope. Gero arratsaldean etxean tunbin, baina... Etxean tunbin egiten duzu arratsaldean? Arratsaldean bai, baina goizean a tope, bai. Eta direz, gaurko egun batean, zein da zure giro gustokoena? Horrelako? Bai. Goizean, bai, beti goizean. Gauean ja ez da niretzat. Ja, eske gauak egiten dira oso astuna, niretzako ez da ere, Ni nahiago dut eguna ere, Bai. Direak, gente hontan, gente gehi... Bai, ambiente hontan, ez edo... Bai, baina gero ja jendeak pelotoiak eta hori ja ez da ezai gustatzen. Eta nola izan da, ze, karo, aurten izan dira, San Fermietako lehen egunak asteburua izan da, ez? Jendetza. Nabaritzen da, jende gutxiago, nabaritzen da. Bai. Bero gehiago jende gutxiago, ez da? Bero ja asteburua, beste asteburua ja beste gauza izango da, baina orain. Urrengoan frantsesak datozte, ez? Bai. Bueno, oso ongi pasa eta disfrutatu, bale? Bera, mi esker. Gustoko ditut San Ferminak pilo bat. Bai. Pizkat penaz egotearekin, baina hemen ere oso ondo nago. Eta, zer da Euskal Abentura, dut egiten duzuen normalean? Pues, Euskal Abentura, helburua da euskaraz egitea eta egiten duguna da Euskal Herria zeharkatu oinez. Hasi ginen aldarratzen Superoan eta gaur ja 8 gaude hemen, egin dugu bakarrik etapa bat autobuseik eta beste guztiak oinez. Osea, que esto hace oinez, eta adibidez, Iruñatik bakarrik edo ingurutatik ere? Gaur bakarrik Iruñatik, etorri gara Zubiritik gaur, eta pasa gara Tarrabiatik eta Burratatik eta etorri gara ora. Eta bihar ja utzen dugu autobusa Arabara joateko. Ostras, zaudete Euskal Herria osotik barne? Bai. Bukatzen dugu Getxon eta da leku guztiak pasatzea. Eta bakarrik da Nafarroko jendea edo zaudete Euskal Herria osoko jendea? Euskal Herria osoko eta kanpotarrak, adibidez dago peruar bat, bere aita euskalduna dela eta etorri da. Gauza da euskaraz dakitena, euskaraz egiteko. Euskaraz euskaltzeko eta. Bueno, eta probestuz, ja, esan duzu, San Ferminak ere bizi behar ditugu, Bai, noski. Gero, zu Iruñako izan da, dituzu ja bizita, baina egongo da jendea izela inoiz bizi, Egon nahi bizi egiten eta jendeak galderak egin dizkit eta hola eta nipa, leku euskaraz egiten
gibelekoa da eta super ondo. Ze guai. Eta zer da gehien gustatzen zaizula San Ferminetan? Giroa eta uste dut bereizgarri bat direla, bueno, musikaetara oso ondo dago, baina hori beste festa batzuetan daude. Nire gehien gustatzen zaidana, peinak dira, da, Iruñeko gauza bat, eta ematen dit penandia zegotea peinetan. Eta ezin dituzu guzti hauek eraman peinetara? Ezin dituzu guztiak eraman peinetara? Ezin dugu gehiagera. Gara 127. Baina badaukazue distintibo ona. Orduan, bai. Horrela ikusten zaigu, bai. Asko disfrutatu. Eskerrik asko. Animo ere etapekin. Eskerrik asko. Ongizat. Zazpiren ondotik zonfio bakarrelako zazen zortzikoak, nena. Venga, bona mina, handi bat! Zer moduz kuadrilla San Ferminetan? Ongi? Ongi. Zer egiten ari zarete? Dantzatzen. Jolasten, dantzatzen, txurroak jan dituzue? Ez dituzue txurroak jan oraindik? Baina txurroak jan beharko dira San Fermin hauetan, ez? Ez dituzue gustoko? Bai, bezke egiten du bero asko. Orduan, txurroak ez baldin bada ze izango da, izozkia? Bai. Eta ez zautaren giroan trikiten zentzuten? Bai. Erateko, eta beraitan, toka dago gitarran. Ez esan zura aita dela trikiteseko gitarrista? Bai. Ze guai, esak ez daude, aita hor fan bezala, ez? Haupa aita, zurekin gaude. Eta zein da geroko plana, bez, zein gauzue? Su artifizialetara. Egon behar dugu hemendik jolasean. Eta gero jolasera parke de juego. ¿Parque de qué? De jolasa. Jolas parkera jolastera, karo. Jolas parkean jolas bat daude, ez? Eta jolasko eta ere juegoak badugu. Bokata bat jan orain. Bokata bat jan orain, buah, ze gozea. Orain egiten nire ama bokatak. Osea, zure ama... Amatxo. Osea, zuen amatxo daude bokatak egiten zuek gero jateko eta bitartean zure aitaren musika entzuten. Eta gu gero egon behar dugu jolasten. Oye, pues planazo, ez? Gola San Fermin, ez da? Bai. Zango du guztiak batera Gola San Fermin? Bai. Bi, nairu. Gola San Fermin. Gola! Kaixo, Arratsaldeon. Euskaldunak zarete? Bai. Zu bai? Bai. Eta zer modu San Fermina gustora? Primeran. Kriston giroa duzu hemen, Oso ona, bai. Eta zer? Oso guraldi ona, osea que... Claro, bueno, guraldi ona ez. Vamos, hau da Andaluzia, ia, Bai. Gaur bai. 6 eta 7 izan genituen, lasaiagoak, intensoagoak. Bai, baina orain ja ongi, ez? Oso ongi, bai, oso ongi. Eta zer egiten duzu? Prestatzen duzu hemen bazkaria edo jaten duzu? Etorri gara, zerbait hartzea eta, musika entzutea. Claro, eske kriston giroa, ez? Hemen trikiten itzalpean, eta gainera hemen pote bat. Itzalpean oso ona da. Claro, itzalpean, perfecto. Guere, mendik gaude, itzalpean gaudelako. Eta, zein da zuen planik gustokoena San Ferminetan? Lagunekin zerbait hartu, eta kanpoan ibili musika entzuten, eta hori da lagunekin egotea kanpoan, hori da berena. Eta egunak edo gaua? Ez, eguna, guia egunez.
Nila ere egunez, Bai. Oso ona die San Ferminak egunez, oso ona. Ja, segabot dira berdintxoagoak, ez? Baina egunetan beti daude hor. Desberdina eta disfrutatzeko oso ona. Bai. Ba, oso ongi. Oi, bastandarra da! A ber, bastandarra. Ez du hitz egin nahi bastandarra, Bai. Nongo azara? Betiarra. Baina hemen zaude bakarrik San Fermina direlako edo... Bizi gara hemen. Oso. Gero albalin bedugu arat, Bai? Ze, gauean no? Pasate, ahora San Ferminetan hemen, baina gero azte undarrero albalin bedugu arat jotekara. Pues primeran. Oye, pues ongi pasa cuadrilla, ongi zan. Mila esker. Zuei. Ez alzora izango zu Euskara Aventurako monitorea? Ba naiz. Esan diate urdinez zoaztela monitoreak, orduan ja ikusi zaitugu eta... Bai, nixer ba naiz, bai. Eta esan diate, kriston ibilbideak egin dituzuela, ez? Bai, hasinan atarratzen, eta guain, ona iritsi gara gaur 8. eguna. 8. eguna, eta gainera San Ferminetara, osea que... San Fermineta, egun politi aukeratu duguena iristeko esan. Bai, eta gainera, ni adibidez, 6an ez nuen etaparik egin, baina gero begiratu nuen mugikorra eta 24.000 pasu. 24.000, bai. Bai, osea que... Hori da. Pila diteiteu. Ze guai, eta zein da plana, gaurko plana? Ba, gaur iritsi gauna Iruña Zubiritik, eta guain hemen gaude trikidantzekin, par batzu botatzen eta superpila disfrutatzen. Eta nola da baita ere piko pertsona horrela batea, ez? Zure menpe azkenean? Ostra, egia esan, lan potoloa da, baina hortako gaude kasi 30 pertsonako lan taldea eta lan asko ite du. Ze guai. Ze gero jendea dago, pasotan kalkatua, San Ferminetan jende asko agian, ez? Ba, zerbait hartu daiteke, baina zuen jodet hemen lasai. Ez, egia esan, asko prestatze dugu eta oso ondo antolatze dugu ezertatzeko gauza desastrek, eta ikustezu, superrondaria pasatzen, bai. Eta non egingo duzuelo, hemen, jardinetan, hiriak bezala? Ikastola baten hemen Iruñan. Ze, ikastola batean? Baitu, atarra biarakian? Hemen Iruña jaso ikastola. Jaso ikastola, oso ongi. Horrez duzu soinu asko izango, ez? Hor, mendebalde aldean, hasi que hobeto. Lasai hongo beha behintzat, eta, deskansatzea. Eta zu nongoa zara? Ni Tolosakoa. Eta bizi izan dituzu noiz bai San Ferminakola, ez? Txikitan familiakin, baina egia esan, hau da, lehen urten, naranja bezala etorri nintzala eta urten, urdin bezala. Zinen leheno, etorren zinen zure gau ez da nahi zatzara monitore. Hori da, lehen urten iziokitar bezala, eta urten familia urdinakin. Ze guai, disfrutatu San Ferminetaz, etapetaz, eta animo. Bale, eskarrik asko. Moduz gaude. Primeran. Primeran San Ferminak? San Ferminetan beti ongi. Beti ongi. Edonon, osea, primeran. Hortzu duten trikitensen zer da, trikidantze edo? Lehenengo iaran, Bai, así como hay que estar. Horrengoaz pisa egitera, porque también, no? Bai, behar da pixare. Quiero biziraun. Biziraun romería. Beste romería, no, increíble. Osea, zuetzate romeriaren fanako, ze? Bai. Batetik bestera bagoaz. Gero eskabita, gero trikidantz otra vez. Eta fuera, oro. Eta fuera, eta orduan daukazu eze programazio oso horri datzita. Egun guztia antolatuta. Egun osoa. Berbenir baina ez daukagu dena. Berbenir baina benetan daukazu horrez, krokis guztia. Osea, daude momentu oro edo zer gauza egiteko. Orduan primeran. Eta zein dara zure momenturik ora gustoko San Ferminetan? Las dianas, chaval, las dianas. No, dianak. Dianak? No, es que los vivo, benetan, benetan te lo digo. Venga, konta iguzu, ze hortan dira diana? Pues, ez dakit, pero tipo 6 eta 45, por ahí. Tipo 6 eta 45, oza, gutxi gora bera. Rollo 6:30, y es increíble, zuzu azorra, y dices, mi puta salsa. Hori da increíble. Eta nondik ateratzen dira dianak? Es que depende del día. O sea, egon bako ditzan de un sitio. Ogan, claro, vamos a la bilatzera tal cual, y las encuentras y ¡guau!
orduan egiten duzue como inspección, ¿no ditzen da? Chorra en Villa, como si fuera. Chorra en Villa. Que menuda el chorra, también te digo. Que menuda el chorra, hombre. Oye, eta Diana gazte batzuk sortzearen kontua ze nola da legoke hori? Es que jugar a dantzariak, somos otro tipo de... Gora Mikelatz. Hola. Zuek zareten Miguel, begira! Eta rabia. Apuntatu behira, enfokatu, Mikelatz. Ai. Eta begira dauka, en el beso ahí todo. Un friki. Eta noiz antzatzen duzue Mikelatzekoak? Dantzatu behan. Lehendabiziko egunean, bai. Eta non? Foruen plazan. Folklore jaialdian forunen plazan hori. Behitu. Guztiak elkartzen ginen eta guztiak dantzatzen genuen, Por lo bai. menos duguna, que tira el chupinazo. Claro, eske du, esan barri zuen justo hori, eta duguna, txupinazo eta gero joan zen. Urte honetan justo ez, baina normalen joaten dira, bai. Vale. Oye, pues, primeran egin pixa, primeran pasatu, ea Dianak disfrutatzen dituzuten. Hori. Eta ya está, ¡aupa, gola San Fermín! Gola San Fermín, venga, kuadrilla! Zer modu zaude, David? Ondo. Gustora? Bai. Eta zein da zure momentu hori gustokora San Ferminetan? Bueno, gaut lehenbiziko aldiz etortzen ezela ona, Bueno, aurten. Eta hemen ongi, bai, Nafarro oinezeko gunea oso ongi dago. Osa, eta zen lehenengo aldia diskributzen duzula hau? Aurten bai, orain umeekin, tokatzen dena orain. Karo, bestela umerik gabe beste plan bat, baina, karo. Oraingo zai tokatzen da. Hona etortzea eta itzalean egon eta, bueno, alde gute justen egiten, egiten dugu. Gainera, kriston beroa egiten du gaur, Bai. Hemen oso ondo gaude. Hemen mugitu gabe gara. Gaur, itzala eta ura, edo garagardoa. Ura, kalimotxo bat, eta listo. Bueno, kalimotxo gainera dauka kafeina ez eta horrek aktibatzen zaitu pixka. Behar da kafeina ere mantentzeko ere. Aurrekin. Atera zinen, 6an, 7an, atera gintzara. Aurten ez da tokatu. Ni nago modo guraso orain, ezin dut. Modo guraso, kare, eske, egon behar da ez dira etapak, bitza dira etapak. Hori da, egia da, hori da. Tokatuko zait beranduago. Hori da. Asitzen direnean, tokatuko zaigu. Hori da. Orain txurroak, oinez gunea, suak eta etxera. Eta jazta, eta etxea. Suak, igual gehiegi da. Igual gehiegi. Lehenago. Tokatzen zaigu hori orain. Claro, buena. Horrela disfrutatzen dira San Ferminak. Bai. Oso ongi pasa. Bai, bueno. Ongi pasa, txiki. Hala, ez esan nahi. Agur! Agur! Arratsaldeon kuadrilla, zer modu zaudete? Ongi ala ez? Ongi, bai, zer modu San Ferminak? A ber, nork erantzuko nao? Osea, orain zaudete lotxati, gauean ez zaudete lotxati. Bota, hombre! Ongi, a ber, kontatu. Zer modu San Ferminak? Zer modu zijoazte San Ferminak? San Ferminak, maldan gora. Maldan gora! La hostia. Eta goztutzago da, egotzea. Hori egia da. Baina hemen itzalpean gustora, ez da? Bai, egia zan da bai. A ber, zeta zengo izute, bai? A ber, hombre, utzi date aulkia eta guzti. A ber, zein da gorkau plana? Gorkau plana? Hori herri baskaria, gero hemen kontzertuak, trikidantza, gero zetak. Egia da, gaur, zeta amabitan edo, noiz jotzen dute? Amabitan edo ordu batetan edo zorela mantzagoaz. Zuzara zeta? Deitzen haute zeta, bai. Zeta originala, osea, que gaur zaude gazteluen parantza. Zeta baino lehenago. Zeta baino lehenago telonero, ez? Telonero, osea, zeta originala lehenengo eta gero ja zetak bigarrenak. Bai, Ja, urbana taberna. A ber? Eta ez da animo lukratiboekin, baizik eta da kolektiboa den indarra, guztion artean aurrera emateko. Ez da ez lukratiboa, ez da diru nahitzalea. Baizik eta guztio bateko, gomendatzen dizuet, pasatu eta disfrutau. Nola deitzen da? Urbana. Eta non dago? Nabarrerian. Urbana, baina urbana bazegoen. Urbana aspaldi dago, baina orain hartu duzue kolektibo batzuk, ze? Orain herrikoia da. Erentzat, eta ez dago inork ari dena berazten, ez da esplotatzen jendean lan egiten, baizik eta gara guk ari garenak antolatzen eta eramaten aurrera. Así gomendatzen dizuet, zeratik. Oso ongi. Hori da, urbana. Jo, gara urbanara. Emone gure gaztez. Ongi pasa, kuadrilla! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier
eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Kaixo, bikote! Zer moduz? Ondo, eta zu? Ni primeran, hemen txikusi zaituzte eta esan duten guazen hitz egitera. Espera, aquí, Euskañol, hablamos, ¿vale? Euskañol, venga, guazen Euskañol hitz egitera. Zu? Yo de Vallecas. De Vallecas. Ui, Vallecasekoa, eta zu? Iruña. Iruñakoa. Eta zein da zuen San Ferminetako momenturik gustokoena? El mejor momento de Iruña. No sé si el pedo de hoy o de ayer. O sea, moskortzea. Sí, moscorra, gorda. ¿Zuk ere gustoko ditu, también te gustan San Fermines? A mí sí, me encantan. Es el 4º año que vengo aquí con mi chico. O sea, laugarren urtea ya etortzen zaretela elkarrekin. Hostia, más jodido. Elkarrekin laugarren urtea. Sí. No, más, llevamos 6 años. Ah, baina San Ferminetan lau. Ay. Oye, pues eso ongi pasa. Ay, igualmente. Venga. Nos pilló la pandemia, entonces tampoco he podido venir mucho más. Claro, egia da. Bueno, pues ongi pasa. Pasadoslo muy bien. Agur! Bueno, bikote, zer modu San Fermina? Oso ongi, oso nekatuta. Oso nekatuta, ja, eske astelehenan nabaritzen da, ez? Bai, nabari da. Dirudi garamatzala ja aste bateko San Ferminak. Baina gero normalean gertatzen da ja, 5., 6. egunera ja, como que remontas, ez? Bai, etortzen da el subidon eta jarraitzen duzu festa. Hori da. Eta zein da zuen momenturik gustokoena? Txupinazoa, 6an, 11etakoa, txupinazoa, egun hori oso polita da, bai. Eta sartzen zarete plazara ala ez? Udaletxera ez. Eta joaten zarete, gote zarete 11etako lasai egiten kalean edo barruan? Kalean, bai. Hemen bertan gainera egiten dugu guk. Wow, osea, privilegia batzuk zarete. Bai. Zer duzu, etxeren bat hemendik? Denda bat, hor dago denda bat, dela lagun baten amarena, orduan ateratzen ditugu mai batzuk, eta egiten dugu hor 11etakoa, bai. Eta hor goxo. Gainera, aurten nabaritu egin da ez, jendetza zegoela kaletatik, Bai, hanik ez. Osa, jende asko zegoen, baina ez dut nabaritu aldaketan dia beste urteetatik. Non egiten zuen zuek pixa? Porque adibidez 6an, zagoen imposible. Ni kaleak hartu behar dira, ez? Nik uste, debate hau ireki behar da. Ni kalean egiten du, eta berra batzuetan hilara asko dago, gizonak aserretzen dira ze beraiek bere komun propia daukate, orduan nik egiten dut kalean, gaizki, baina... Saiatzen gara, dugun nenean komunetan egitea, baina egia da batzutan imposible dagoela. Imposible, eta pixa praketan egin baino lehen, pues egin behar dena. Bai, egia da, bai. Gaizki dago, baina bueno. Es lo que hay. Eta zein da gaurko plana? Sobre la marcha, fluir. Joango gara zezen plazara la salida de las peñas, eta fluir. Eta gero eskabidean ikustera, herrikon. Bai, eta gero zetak gauean, ez dakit zuen. Bai, egia da, bai. Osa, eskabidean, jende asko, ari esaten, eskabidean eta gero zetak. Bai. Egongo da hor jendetza. Hori egingo dugu, bai. Fluir, baina ez duzue fluituko, ja, badokazue plan. Es que nik ez nekien plan, ez didate zer kontatu, me abandonarán por ahí, ya está. Seguro super ongi pasatzen duzuela. Ongi pasa, bikote. Eskerrik asko. Agur. Zer modu San Ferminak? Ongi, bueno, gutxinaka. Gutxinaka, bueno, kubata, kafea, osea, que hor gaudez. Denak hemen bazkaldu dugu, eta orain kubata, eta gero ja ikusiko dugu zer. A ber. Osea, ez dago planik, berez. Joango zarete Inoiz ez dago planik, baina gero beti bukatzen da dena berandu eta gaizki. Beti gero suertatzen dira planak, ez da? Ez da beharre, osea, ez da planifikatu beharrez ere, ez dena, osea, ateratzen da bera bakarrik, osea, que... Eta zein da zure momenturik gustoko era San Ferminetan? Ez dakit, esango nuke arratsaldea edo goizaldea bazkaltzeko ordua eta bazkaldu pintxoak hartzen
oso plan ona iruditzen zai Sanferminetarako. Ez que gainera, hemen zaudete, privilegiatu batu modura, ez? Hemen kalean bazkaltzen, nolatan lortu zue hau? Askartzan zaudete bazkaltzen edo? Bai, askartzan deitu genuen eta santziguten asko ginela eta orduan agian kalean jarriko gintuztela. Orduan esan genuen, bueno, hobe agian ja hemendik hobe dago barruan egon baino. Kalean dago giroa, beraz, gu hemen. Eta gainera egiten duen eguraldiarekin, ez? Bai, hemen gustora. Osake hori. Ba, disfrutatu, ongi pasa. Mila esker berdin. Bueno, zer moduz dijo San Ferminak, ongi ala ez? Guen etorri gatxu eta bazkaldu du hemen eta argi. Osea, hau da lehenengo eguna zuendako? Bai, guen etorri eta ondo aparkatu dugu loiteku ere furgoneta eta hemen bazkaldu gehu eta listo. Osea, ez zarete Iruñekoak, furgonetan egingo zuelo? Bai, Gipuzkoarrak. Gipuzkoarrak? Baina aparrak, denak ea naparrak. Bueno, egia da, karo, oia da, zentzu horretan, bai. Eta ze zarete, aita semea edo? Baitzea. Zer erlazio duzu, zein da zure erlazioa? Hoi galdetu jozu honi. Eske begian, dantzeko begian dituzue. Hau donostikoa, hau da pijo total, bai. Bueno, ni lasotekoa nau. Baina naiz eta pijo izan, zure aita ere izan zitekeen. Ez da pentsatu ez. Zure aita ez da pijo. Ez, hau guapoa da eta ni txusi, ja. Ez, daukazue hor, antza pixkat begietan edo, Ez dut uste. Eta zein da gaurko plana, a ber? Parranda pixkatin eta loitea furgoneta eta huelta. Osea, logitera furgonetan. Baina non aparkatu duzue, garo? Nei semia esan dit aparkatzeko, non aparkatu dugu San Jorge doi. Bai, San Jorge. San Jorge, karo. Hilerrian, esan zian semia, lehengo urtean egon zala bea eta aparkatu dugu eta argi. Hor de lujo. Claro, ya, tapoiak egarrita de lujo. Oso, ongi. Oye, pues primeran pasa. Eskerrik asko. Ongi izan. Aio! Zer moduz dijo San Ferminak? Bentzauten kantatzen, abesten zeundeten. Zer moduz San Ferminak? Gustora ala ez? Sí, no ve. Oye, maravilla, zer zeundeten hemen abesten? Señor Capitán, edo ez dakit izena, baina, bueno, hemen taldean... Eta hau egiten duzu ez egunero edo, bazkaldu hemen? Egunero, bai. Egunero elkartzen zarete hemen bazkaltzera? Urtean egunero, bai. Urteko egun guztietan? Bai, noski. Eta gero urtean zehar baitare. Urtean zera baitare, bale? Eta zein da zuen momenturik gustokoena hemen San Ferminetan? Begira hau. Hau, orain. Momentua da orain, ez? Bai. Oye, pues primeran. Kontaiazu. Borroka eta festa, sortzia da gaur. Uztailak sortzi. Borroka eta lagunen arteko bazkaria. Pues primeran, pues lema polita, gaino. Gaurko gura dago nahiko markatua, egia da. Horregatik biltzen gara egun honekin. Oso, ongi. Ba, primera, mauze kriston plana. Eta gogoak ere, orduan disfrutatzera. Bai, horixe. Oye, cuadrilla, ongi pasa. Agur! Xaloa telebista, arratsaldeo. Gustoko duzu Xaloa telebista? Bueno, ikusten nuenean bai, baina ja ez dut. Ez duzu ikusten zeba? Ez talako iristen etxera. Zer bizitzara zu? Ni txantrean biziniz da ez da ikusten. Hori izango da, bakizu egatik TDT jarri zutenean, ez zutelako zure edifizioan edo konektatu. Horregatik izango da, baina ez dut ikusten. Lehen ikusten nuenean oso gustokoan. Venga. Horre, etorri da como usaintzera, ez? Urduri zaude, zergatik? Ikastera ni naiz euskaraz. Bueno, baina euskaldun berriak ere atero hartzarete hemen praktikatzera. Hori da, baina. Eta Paris-Niza egiten ari gara. Paris-Niza etapa da gaurkoa. Parisetik Nizara. Bai. Hor daude zure animoak ematen, ez? Bai. Gero etapak nola joaten dira eta... Oye, pues primeran. Eta orduan da plana zer daukazue, orain nola itzen da? Taberna eta taberna, pote. Eta potekin iritsi zarete Parisen aino. Bai. Oye, pues,
Batzuk, agian, pajaron, edo... Pajaron? Zer da hori? Pa. Erortzen direla. Eta orduan ez dute etapa bukatzen. Bakarrik 3 ailegatuko dugu. Baina zuio zaude, klaro zu ailegatuko zarela. Bai, Aquarius da, Aquarius de limón. Espero nuen. Isostar, bai. Isostar. Oye, primeran izan, etapa. A ber, esan diate, zuera izarela etapa egiten, baina igual ez zarela ailegatzen. Ni Sebas, naiz ailegako. Esan diete bentxoritxo batek, igual ez zarela ailegatzen. Eske luzeak egiten dira azken finean San Ferminak. Egun asko, refresko asko, eta kafeina ez dit ondo egiten. Karo, hori egia da, nire gertatzen zait. Bai, baina kafeina bakarrik, Claro, kafeina bakarrik. Kriston ondo. Refreskoak eta ongi, Fanta gainera promozioetzen nahi zara, ez? Bai, Primarkekoa 10 euro. Bai, duzue, erosi. Kas nahiagoet, baina, bueno, azken finean... Karo, kas da euskal, iparraldekoa, ez? Hori da, baina, bueno, Fanta, pues, más o menos, hace el apaño, ¿no? Edan daiteke. Bai, se deja de ver. Edan daiteke. Oso, ongi. Oie, eta zein da gaurko plana, zein da zuen plana? Paris-Niza egitea, baina ez dugu, ez da dirua, ez da... ezer ematen. Osea, que botea jarri eta, bueno... Eta mendira. Bai, aurrera. Pues a tope, Ailegatzen garen arte. Eta ez bali bazait ailegatzen zer gertatzen da? Jartzen ditzute negatibo? Ez. Ez da zer gertatzen. Bale, oza, kobratzen duzua igual. Igual kobratzen. Ordaindu. Ordaindu. Ez bali bazara ailegatzen ordainduko duzu gutxiego. Bai, edandarko dana. Edandako guztia. Oye, pues primeran pasa eta ea ailegatzen zaren. Eskerrik asko, haber ikusten garen. Ogizan. Eta zein da gaurko plana? Gaurko plana ez da... Ez dago planik? Ez. Improvisazioa? Bai, improvisazioa. Guk behar dugu kantanari, xiberotarez, eta dantzan. Dantzan! Eta da lehen urtea etortzen zaretena edo ez? Nola? Lehenengo urtea edo etorri zarete? Etorri, bai, 50 urte jiten gela Pamplona. Bai, San Fermin egun. Bueno, ni hemengoa naiz. Ez da gehi. Ni hemengoa naiz ere ez bai, baina 50 urte ez. Viva! Janengia, kadaldurreri janengia. Zer? Apo Xibelua. Venga, eta gora San Fermin. Herrik asko. Izan, agur! Zer moduz ijoazte San Ferminak? Momentuz oso ongi, lanean baina oso ongi, oso gustora. Zu ere lanean? Bai, asteburua lanean. Bueno, karo, eta asteburua dira nahiko intensoa egin. Bueno, bai, nik momentuz ospitalean egin du lan, baina bueno. Bueno, ospitalean ere nahiko intensoa izaten dira, Bai, baita ere, bai. Baina gustora? Oso gustora. Bai, beti ere, ospitalean ere parranda. Oye, pues primeran. Eta zein da gaurko plana? Beber sin limite. Ui, edatea mozkortzea eta kitxo? Bai. Eta lagunekin egon, izketan eta guztia, bai. Gainera, kriston eguraldia, ez? Bai, momentuz bai. Bero pixka bat gehiago, baina bai. Gero pixka bat gehiago zentzutan? Beroa. Baina gauean, ez? Jaitsiko du? Ez pentsa, gero sartzen zara baren batean eta... Karo, alroze, sartzen zara hori alroze eta... Apetado eta bai. Eta zein dira zure taberna edo gustokoenak? Hemen el Monton. Monton? Eta gero Las Peñas ere, eta gero Kaldererian, Alegria, Gunea, eta horiek guztiak. Oie, pues primeran. Eta nahiago gauez edo egunez, San Fermin? Egunez. Egunak kristonak dira eta askoz ambiente gehiago dago lagunekin egoteko, ikusi ez duzu norbaitekin hitz egiteko eta horrelako zerbait. Eta daukazu aste guztia jai eta larun batean lana edo? Ez. Astebean soilik egun bat eta gero asteburuan ere berriro lan. Oie, pues animo eta disfrutatu. Berdin. Ongizat, baina pixka bat euskaz badakizu? Nongoa zu? Ni hemengoa zu, nongoa? Senegalekoa. Senegalekoa? Iruñan bizi naiz. Iruñan bizi zara, bai, badakit, beti zaude zure asuntoa, nola ditzen da hau? Klarinete. Klarinetea jotzen. Zezen plazan normalean, ez? Eta gaur aldatu zara, etorri zara onera? Bizka. Pixka bat aldatzeagatik. Oie, zer modu San Ferminak? Ongi? Ongi, oso ongi. Ongi, pues nada, ongi pasa. Eta asko, nahi zu jo pixkat, venga.
Oie, mila esker, ze polita. Utziko zaitugu zure kainetarekin. Ongi pasa. Ongi pasa, agur. Eta gora San Fermin. Ok, gora San Fermin. Agur. Gora zu. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Hirukote euskaldunak zarete? Bai. Eta zer moduz zijoazte esan mai etorri, ez? Iritsi gara oraintxe, ez gara Iruñakoak. Nongoak zarete? Ni Altsasukoa. Beitu, eta orduan lehenengo eguna. Bueno, atzo goizean. Bueno, bai. Osa, ekitu zue pixka bat asteburua eta. Bai. Zerbaitengatik? Ez, bueno, lana eta sin más, banatzagatik pixka bat egunak. Gara, bestela egiten da pixka gehiegi, ez? Bai. Niretzat bai. Eta zein da plana gaurko? Orain txarangaren bat, eta gero gauean irauten duguna, eta gero denbora badugu zenetara, eta jazta. Goizean goiz zenetara, osa baduzue plana egiteko gau pasata guzti. Bai, alba da. Oie, pues a tope, gorputzak erantzuten baldin badu, ez? Hori da, bai. Eta duzue gero ze, busa edo Altsasura joateko edo nola? Bai, busa edo trena. Karo, trena, karo, eske horrela bai. Oie, pues ongi pasa! Eskerrik asko. Agur! Zer moduz dijoazte San Ferminak? Ondo? Ongi? Zein da zure gauzari gustoko era San Ferminetan? Seguran zaizu asko. Igual erraldoiak? Ez? Erraldoiak ez? Ze gustoko duzu? Erraldoiak. Erraldoiak, eske erraldoiak dira super guai. Nik atzo ikusi dituen. Pasatzen. Joango zara zu gaur? Edo noiz dira? Ez. Ez zara joango? Ja bukatzen dugu elkarrizketa? Bai. Venga, pues gora San Fermin. Gora! Euskalduna, argentinarra eta Baionakoa. A ver, euskalduna, argentinarra eta? No, argentino no. Él. Hombre, argentinako bandera badakazu. No, habla con él. No parle bas. Ez duzu hitz egiten euskal... Nola ezetz, bai euskalduna da, baina Baionakoa, ezagutuko dugu, eta garri gu, bazkaltzera honat. Ezagutu zenuten han eta garri duzu... Eske ezagutu dugu horren dela 2 ordu, irut. Baitu, eta ekarri duzu honat. Bazkaltzera, zeba. Claro. Gaixoa, gozez aurpega zeukan eta... Gozez aio, Bueno... Hore gutxiago, goze gutxiago. Ja, oso dutxatuta eta nahiko jandan ikusteko. Bai. Bueno, jende elegante hartzen dugu. Claro. Eta nongo hau zaitezue? Guk Iruñakoak. Hemen aldatzarrekoak edo beste non barkeko? Bueno, arrozaian bizi gara, atxuk arrozaia ez arrotzapean, baina bai. Alde zarran ez, bentsat. Baina ongi, gustora. Eta zer egon zaite, askartzan bazkaltzen? Bai. Primera. Horrein duzue, pasakaia ez bat, zer da? Kastillakoak omen dira, bai, no? Bueno. Guztiak ongi etorria. Bai, ala da. Pues haupa gaztela, eta gora San Fermin. Eta goratu behar den gazan guztiak. Hori da. Inkluso Baionako argentinarra. Hori da. Vale, ongi izan. Aio. Zer modu San Ferminak? Gozao. Gozao? Bai, zongi. Zein da plana gaurko? Gaur, hemen elektrotxaranga, gero pilota eta liada pizkat. Elektrotxaranga, pilota eta gero liada. Y luego lo que sea, bai. Eta baduzu oraindik energia? Gutxi bai, baino ez dakit, aguantatzeko pizkat gaur. Eta zer egiten duzue, ez baldin badago energia? Bueno. Kafeina? Hori segun nortzaren, nik uste. Claro, hori da, bizitza da segun nortzaren.
goizean esnatzen zarena, Coca-Cola bat, y luego beste batzuk, pues beste gauzaren bat ere. Claro, oso ongi. Eta gero ambientean sartu, behin ambientean sartuta ja, como que kontagiatzen zara. Bai. Bueno, jo que sé, hori azkenan garen bezalakoak, eta nik uste bakoitzari gustatzen zaiola gauza bat, orduan, pues hori. Claro, errespetatu behar da, bakoitza, nahi duena. Gauza pila, así que, oye, gutxienez. Hori da. Zuen plana, elektrotxaranga, pelota eta liada. Hori da. Hori da, pues oso ongi pasa. Plan 100% correcto. Ongi izan. Baina eske, agur. Bueno, bikote, nola dijo azte San Ferminak? Oso ongi. Bai, oso ongi, bai. Zein da plana gaurko? Pues elektro pixka bat eta ikusiko dugu. Non da elektroa? Hemen hasten da. Hasten da ze ordutan? 7:00. Bai. 7:00 hasten da. Oye, eta nola da horrelako San Fermin berotsuak izatearekin? Berotsuak eguraldiagatik? Hori da. Bueno, sin más. Bai. Baina, bueno, bai. Itzala bilatu ura edan? Hori da, freskagarri pixka bat eta aurrera. Eta lio? Lio, bai. Gustoko dituzu San Ferminak? Bai. Zein da zure egunik gustokoena San Ferminetan? Egunik gustoko? Seia. Seia gaude fresko, Bai. Claro, sí. Gustoko duen... A ver. Gustoko duzuen gauzarik arraroena San Ferminetan? Zezenketak. Bai. Gustoko dituzu zezenketak? Bai. Azu? Ez. Bueno, baina elkarrekin zaudete, modatzen zarete nola bai. Bai. Eta entzierroa? Ze beti dago debatea, zezenketak bai entzierroa, Ni gustoko ditut. Baina, bueno. Bai. Noizbait egin duzu korrika, entzierroan? Egin du noizbait korrika, entzierroan? Ez. Horretelako ez, jefa. Manda la jefa, karo, orduan, normal. Ez que norbaitekin nengo eta zezenketak egitea, zezenketak, zezenak korrikatzea izan behar da como una locura, ez? Bai. Orduan, formal etxera. Hori da. Zenak ateratzen direnean, zuek etxera. Etxera. Oso ongi. Oye, pues ongi pasa, Madria. Berdin. Venga, gora San Fermín. Hola. Enbido. Baina, que Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.